Irulegiko eskuaren misterioak lehen unetik txunditu zituen munduko arkeologo eta hizkuntzalariak. Argitu nahi baitzuten, 4 lerro eta 40 zeinuz osaturiko esaldia euskaraz idatzitako zaharrena ote zen. Mundua brontzezko piezatxoarekin txundituta zebilen bitartean, nik beste obsesio bat neukan. Ama non zegoen jakitea. Behin txantxetan kuadernoak endu nion, eta sekula ez du zure ama hain haserre ikusi. Agertu da kuaderno hori edo amarena izandako beste zerbait? Ez errez. Ez arroparik, ez da dokumenturik ere. Kaka, aztarnategiko zaintzaile bat irudi. Alde egin behar dut. Zer gertatzen da? Nor da gizon hori? Jone! STM, eneko, aurkitu zer esan nahi duten STM izkiek, azkar, alde egin behar dut. Etortzeko esan dizut! Eman eskuetan duzuna! Jone, non zaude? Ez dio tiro egin. Bizirik nahiko zenutela uste nuen, txanda. Errenka eta odoletan nindoan mendian bera. Orain dela 2000 urte, Irulegitik ihes egin zuten baskoien gixara.